Kaixo, Agirre Jauregiari buruz hitz egin nahi dizuet gaur. Agirre Jauregiari buruz edo Agirre Jauregian bizi izan zianei buruz edo bizi izan zitezkeenei buruz, hobeto esan da. Ez dakit baten batzuk ezagutuko zenuten, seguru asko Agirre Jauregia musika eskola bihurtu baino lehenagotik, beste batzuk ez. Nik neu izan nuen suertia musika eskola bihurtu baino lehenago, ia isa eroitzen ari zala, bertan sartzeko. Eta lagun bat eta bisok sartu ginen, eta linterna batekin ibili ginen antxien. Lapurrak bagina bezalaxe, etxia ikusten, ez da? Eta ordurako ja paretak eta aulkixak eta ondatuta zeuden arren, ikustezan etxia oso ederra izandakoa zala, ez da? Eta ikusi genituen gauza asko, ikusi genituen margolari ospetsuek pintatutako margolanak, zurginek egindako egurrezko ohe eta ulkiak, kandelabruak oso ederrak, apain-apainak. Holako gauza asko ikustezan benetan etxia dirudunena izan zala, ez da, aberatsena. Agirre Jauregia lehenez, baina seguru asko danok ezagutuko duzue ispiluen gela. Eta ispiluen gelan, konturatu baldin bazerate, 4 aldeetan, 4 armarri diferente daude. Agirretarrena bat, Irarrazabaldarrena beste bat, Otaolatarrena 3. eta Arizmenditarrena 4. Horiek zian garai hartan, Deba eta Zumaia eta inguruetan bizi zian famili dirudunetako batzuk eta jauntxuak esango genuke, ez da. Eta, horixe, ez da, orduan, etxe hori ikusita, bisita amaitu genuen, noski, hartzen genuen handik, eta nik jarretzen nintzen pentsatzen ez, ze izango dutezan, olako etxe baten bizitzia edo nola biziko zian han urte batzuk pasa zituztenak, ez da. Eta imaginatu nituen, etxe horretako aita eta ama, seme alabak, apain-apain jantzita, laxuekin eta txarolezko zapatekin, eta hola. Eta imaginatu nituen baita ere, tarteka haien aiton amonak, eta hola. Eta imaginatu nituen baita ere, haiek zerbitzatzeko izango zian langileak, ez da. Sukaldariak, edo, ez dakit, erropa lixatzeko zeuskaten zerbitzariak, gosaria zerbituko zietenak, eta holakoak, ez da. Eta imaginatu nuen baita ere, han izango zala tartian, zerbitzari horien artean, lorezain bat ere, ez da? Ze holako etxaldiak eta garai hartan hola zan, etxe horrek, etzan etxe hori bakarrik, baizik eta inguruan, terreno handi xamarra zeukan, ez da? Limoi onduak, naranja onduak, izatez bazian, bertan, eta nik imaginatzen dut ez dakitala zan, baina lorategi bat ere izango zala, seguru. Eta holaxe, imaginatu nuen, neure buruan, lorezain bat, demagun Gabriel zula izena. Gabrieli asko gustatzen zitzaizkion lorak, eta orduan egunero jutazan haiek zaintzera. Sastrakak kendu, belartxarrak kendu baita ere, gehiegi hazitako adarrak kimatu, eta ureztatu egiten zituen noski, loreak berde eta koloretsu eta hazi zitezan, ezta? Orduan, egunero, etxetik irten, eta txabolarainoko bidia egitezun. Eta han, 2 ontzi hartu, 2 ur ontzi hartu, bat ezkerrian, bestia eskubisan, eta errekako urez bete, eta lorategirainoko bidia egitezun. Eta han, lehenengo esan dugun bezala, sobran zeuden belartxarrak eta apartatu, eta ureztatzen zituen bukaeran. Orkideak, tulipanak, larrosak, holaxe berriz ere hartu urrontziak eta berriz ere jasotzen zituen txabolan. Urrontzietako bat, sendua zan eta dizdiratzua, lora zainetarako dendan, erosi berrixa. Bestia berriz, bigarrena, zahar xamarra zeuan, urte batzuk bazitun, eta, hoxe. Orduan, berrixa, esango dugu dizdiratzu hori, urrontzi dizdiratzu hori kapaza zan, txabolatik lorategirainoko biria osorik urtanta bat bera ere galdu gabe eramateko. Zaharra berriz gaixua, pitzadurak eta zulotxuak eta eukitzen hasita zan, eta lorategiraino iristerako uraren erdixa edo galduta aiatze zan. Eta holaxe, egunen baten, tarteka, 2 urrontzixek elkarrekin itile zen, eta zeak berrixak, urrontzi berrixak, gaztia, esango genduke,
hori, sendua eta dizdiratzu zan horrek, harrokeri puntu batekin, ez? Esan zion zaharrari, saltzan konturatzen, bera zala, berari esker zeuskala lorezainak, loriak hain eder, berak urtanta bat ere etzulako galtzen. Bestia berriz, saltzan konturatzen, erdixa ere galdu itxezula eta etzekila esate zion zei jesun lorazainak berarekin. Eta zaharrak egisa esan, konplejuz beteta, alaxe sinistezun gainera. Etzekin, berak ere, konturauta zeon urrasko galtzezula, baino bere erantzuna izan zan, ba ez dakit, lorazainak berak jakingo du zergatik oraindik ere mantentzen dagoen, ezta? Bueno, konversazio hori eukizutenean Gabrielek entzun egin zien. Orduan esan dugun bezala, ba, ja hartuta zeuzkan urrontzi bat esku batian, bestian urez beteta zeuzkan ja, eta loratigirainoko bidia iten ari zan. Hori dana, elkarrizketa hori dana, entzuntzunian. Iritsi zan loratigira, eta lehenengo hartuzun beti bezala, urrontzi berria, urez beteta zeuna, eta ur guzti ura erabilizun lora guztiak ureztatzeko. Eta gero, nahiko etzanez, zahar hartuzun, eta gaixuari geratzen zitzaionarekin, ba, ureztatu zitun beste guztiak. Eta gero, hartu zitun bisak, eta Gabrielek bi urrontziei eskerrak eman zizkien. Eta gero esan zien, orain, usatuko litzaidake txabolarainoko biria egiten dugun bitartean, fijatzia egiten dugun bide horretan. Eta hasi izan Gabriel, poliki-poliki, lorategitik txabolarainoko biria egiten. Eta konturatu zian, urrontzi berrixan tokitik, biria lehor eta idor zeola. Eta zaharra jutezan bidetik berriz, basalore batzuk hasi ziala azten, koloretsu eta eder. Orduan konturatu zian, bi urrontzixak, bakoitzak bere ahalmen eta gaitasunen eta mugen arabera, baina denak iten diogula bizitza honi, gure ekarpentsua. Eta fini. Eta hurrengoan jarrituko dut, Ager Jauregiko bigarren ipuin bat kontatzen. Ondo izan, aio!